Izakiak janaritzea beharrezkoa du bizi ahal izateko. Kristo, Eukaristiaren sakramentuaren bidez, geure bizitzarako janari bezala agertzen zaigu. Gizakiak besteren presentzia eta hurbiltasuna beharrezkoa ditu modu egokian bizi ahal izateko. Kristo, Eukaristiaren sakramentuaren bidez, berarekin bat egiteko eta bere hurbiltasuna sentitzeko aukera ematen digu. Berarengana hurbildu bakarrik ez, baizik eta senide egiten gaitu, bere anai eta arreba. Eukaristian guregatik eta guretzat ematen den Kristo hartzen dugu. Inork ez du bere merituaz irabazi jaunaren mailan inguruan ezertzeko eskubidea, dio Aita Santuak. Deno gera konbidatuak. Jesus berak erakartzen gaitu beregana. Gurekin komunioa nahi duelako. Gure artean komunioa sortu nahi duelako. Sinisten dut, jauna, sinisten dut, abetuaz, ekingo diogu gaurko jardunaldiari. Sinisten dut, jauna, sinisten dut, bihotz barrenean, gorderik zaitu. Nahi gabean ere, hauxe esango dizut, sinisten dut, jauna, sinisten dut. Jesu Kristo, gure jauna, Eukaristia ospatzera biltzen geran bakoitzean, zure heriotza eta pistuera aldarrikatzen ditugu, eta zure gorputza den ogiarengatik eskerrak ematen. Erakuz ezaiguzu zure bizitza eta heriotza bizitzen. Eukaristian biziki eta onuratzu parte hartzen, fedez zu gurtzen, eta guztiei on eginez zure erreinua eraikiz gure bizitza eramaten. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Juanen evangeliotik Jesusek esan zuen, ni naiz biziaren ogia, niregana datorrena ez da gozetuko, eta niregan sinisten duena ez da behin ere egarrituko. Baina nik esan bezala, ikusi nauzue eta ez duzue sinisten. Aitak ematen didan guztia niregana etorriko da. Eta niregana datorrena ez dut kanpora botako. Zerutik ez baina ez jetxi nire nahia egiteko. Bidali nauenaren nahia baizik. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Bueno, iritsi gira, azken egunera, ezta? Honezkero nekatuta egongo zerate batzuk. Bueno, ba, a ber, amaitzen dugun eta probetxugarri izaten zaizkigun, ba, egun hauetako elkar aurkitzeak ea egia den. Bueno, badakizue gaur jaunartzearen ohikuneari edo errituari buruz hitz egingo dizuedala. Hau da, Eukaristia otoitza bukatu ondoren, honen bitartez, honekin eta honengan, abestu ondoren, jaunartzaren ohikunea hasten dugu. Eta erritu horretan, momentu zentrala da, apaizaren gana edo jauna ematen ari denaren gana hurbildu eta jauna hartzea. Hori da momenturik bereziena. Aita Santuak bere gutunean
zehar esaten digun elkar aurkitze horren gailurra hortxe agertzen da, hortxe gauzatzen da. Baina horretarako liturgiak prestakuntza bat eskaintzen digu. Egia da, Eukaristia hasieratik prestakizun bat dela jaunartzerako. Baina esango genuke, jaunartze ritu honetan, azkeneko momentu honetan, azkeneko ikutsuak ematen dizkiogula geure bizitzari, geure buruari, geure bihotzari, Jesusekin gero topo egiteko jaunartzean. Eta badakizkizue denok, igandera etortzen zerate Eukaristiara, eta badakizkizue denok, erritu horretan, 3-4 bat zatitxo edo 3-4 bat pieza agertzen zaizkigula. Denak daude, guri jaunartzen laguntzeko, jaunarekin topo egiteko, gure bidera datorkigu jauna eta berarekin bide horretan aurkitzeko, ezta? Eta badakizue lehendabizi egiten dugun gauza, aita gurearen inguruan gertatzen dela. Hitz asko egiten ditugu momentu honetan, baita ere ekintza batzuk. Esanguratsuak dira, esan nahi handia dute hitzak, esaten ditugun hitzak, eta baita ere egiten ditugun ekintzak. Jaunaren otoitza, jaunak berak gure esku, gure Espainietatik entzun nahi dituen hitzak, horrela esaten zuen Benedito Aita Santuak. Jaunak guri utzi dizkigu, berak gure Espainietatik entzun nahi dituen hitzak, eta hitz horiek dira aita gurearen otoitza. Aspaldidanik sartu zen Eukaristiaren ospakizunean otoitza hau lehen gizaldietan. Momentu honetan Gregorio Magno Aita Santuak sartu zuen jaunartzea baino lehen, baina lehen dikan ere Eukaristiaren barnean zegoen. Eta badakizue Eukaristia, otoitza baino, aita gurea baino lehen, apaizak olako monizio bat egiten duela, gonbidapen bat bezala. Esaten du, salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe, apaiz batzuk hori beldurraren asunto hori etzai asko gustatzen, eta posaren posez edo beste hitz bat erabiltzen dute, baina hemen, meza liburuan esaten du, beldur gabe esan dezagun. Eta erderaz esaten du, nos atrevemos a decir. Badakigu, gure zaharren belaunaldiak, eta zuetako askok ere bai, segurazki, Garizumako hitzaldietan, zenbaterainoko beldurra ekartzen ziguten, jesuitak, frantziskotarrak, beren misioetan ero bere predikuetan, ezta? Nik gogoan dut, Aita Bergara jesuitak, nola esaten zidan, damutu egiten zela hainbat aldiz, infernuari buruz, hainbat aldiz hitz egiteaz, hainbat bildur, ere izanaz esaten zidan, ezta? Beste jangoiko errukitzu bat aurkitua zuen, badirudi, beste esperientzi sakonago bat izan zuen, badirudi, eta orduan infernuaren beharrik ez jaunarengan sinisteko. Eta bazirudien garai batean, infernuaren kondena eta jangoikoarekiko bildurra beharrezkoa zirela beregan sinisteko. Baina hemen aipatzen zaigun bildur hau ez da hori, ez da hari bildur horri buruz. Atrebientzia, osadia. Atrebientzia eta osadia zergatik, gu azken finean kreatura hutsak baino ez geralako. Gu azken finean bustinezkoak eginak izan geralako. Gu azken finean pekatariak geralako, eta gure eta jangoikoaren artean izugarrizko distantzia dagoelako. Hori bai egia da baita ere, bere irudira eginak izan gerala. Baina askotan irudi hori, gugan jangoikoaren dagoen irudi hori, satartu eta zikindu, itxuragabetu egiten dugu. Eta hala eta guztiz,
gure jangoikoak nahi duguk berari aita deituaz zuzentzea. Horregatik da, nolabait, osadia hori gerana gerala jakinikan, osadia hori, atrebentzia hori izatea, guretzako doaia handi bat dela iruditzen zait. Horregatik, hitz hauek ez dute gure beldurra sendotu behar edo guregan beldurra erain behar baizik eta lagundu behar digute konturatzen zein nolako doaina den ni bustinezkoa izanik jangoikoari aita deitzeko aukera izatea, zoria izatea. Tira, gero horren ondoren, denok batera, apaizarekin batera, gure aita esaten dugu. Badakizue batzuek segurazki, Vatikano bigarrena aurretik, aita gurearen otoitza apaizak bakarrik esaten zuela. Eta Vatikano bigarrenak jainkoaren herriari itzuli zion berea zen otoitz hau. Arrezkeroz denok batera esaten dugu. Da lau arrazoi bezala daude aita gurea momentu honetan sartzeko. Jauna hartu baino lehen sartzeko. Lehen da biziko arrazoia. Aita gurean eguneroko ogia eskatzen dugu. Eta Elizak eske horretan ez du ikusi ogitegian erosi dezakegun ogi barra. Baizik eta gero emango zaigun biziaren ogia. Jauna eman egiten zaigu eta guk otoitzonen bidez eskatu egiten diogu. Zein polita den, jainkoak eman nahi digu eta guk jaso nahi dugu eta horregatik eskatu egiten diogu. Emaiguzu eguneroko ogia, hau da, emaidazu aita zure seme Jesusen gorputza, niregan zure bizia izan dezadan. Lehenengo arrazoia, bigarrengoa, hemen lurrean jasotzen eta jaten dugun ogi hori, gero zeruan, betikotasunean, gure mana, gure janaria izango dugun aurrerapen bat da. Esango genuke Eukaristian parte hartzen dugunean, zerua urratu bezala egiten dugula eta hantxe, ez dakit, hango pintxo bat edo, hango baskariko edo banketeko sarrerako zati bat edo hartzen dugula Kristoren gorputzaren bidez, Eukaristiaren bidez. Aurrerapen bat balitz banketean, askotan sarrerak izaten dira, ez da, eta gero beste janari indartzu horiek, ez da, arraia eta okela, ez da, baina aurretik igual, ardo pitin batekin edo zerbait hartzeko eskaintzen zitugute. Nolabait guk hemen eguneroko ogi hori, hartzen dugun eguneroko ogi hori, Kristoren gorputza, geroko banketearen aurrerapen da. Beraz, jauna hartzen dugunean, konturatu behar dugu, denok gaudela deituak bankete horretan parte hartzera. Eta eskuan edo ahoan hartzen dugun jauna hori bera dela, jainko aitak egiten digun, luzatzen digun gonbidapena. Hirugarrengo arrazoia izango litzateke, adiskidetasuna, elkartasuna eta komunioa aipatzen dituela edo indartzen dituela aita gurea otoitzak. Ez da nere aita bakarrik, baizik eta guztion aita. Nik nere aita gurea ez dut esaten, nerea esaten dut bestearenakin bateratu baz. Kristau elkartea, elkarte ez bada, bere esentzia galtzen du. Eta Eukaristia elkartearen ospakizuna ez bada, bere esentzia galtzen du. Apaizak ere bakarka, bera bakarrik ospatzen duenean ere, Elizak esaten du, elkartearen otoitza, elkartearen ospakizuna dela, naiz eta apaizak bakarrik ospatu.
Eta horrela ez bada, eta hori nahi du adierazi aita gureak, elkarte bezala, inguratzen gerala mahaira, Kristoren mahaira. Ez bakarka, baizik eta jaunaren gorputza osatuaz, San Agustinek esaten zuen bezala, jaunaren gorputza hartzen duzuenean, hartzen duzun aretan bihurtzen zera. Hau da, Elizan, Kristoren gorputzean bihurtzen zera. Eta laugarrena, barkamena ere eskatzen da aita gurean. Eukaristian behin baino gehiagotan errukia eta penitentzi kutsua du, noski Eukaristiak eta horrela behar du, ezta? Baina momentu honetan, jaunaren gana hurbildu aurretik, azkeneko momentu horretan, eskoba pasatu, baina ez bakarrik eskoba pasatu, jaunari eskatu, ez bai da geure buruari eman dezaiokegun zerbait, jaunari eskatu bere barkamena, bere garen gana hurbiltzeko gai izan gaitezen. Apaizak ere ezin dezaioke bere buruari pekatuen barkamena eskaini, ezta? Inork ere ez. Jaunaren gandik jasotzen dugu eta momentu honetan eskatzen digu, ditudan utzuneak garbi itzazuzuk, kendu itzazuzuk, emaidazu bihotz xamur bat, zuretzako bizileku egokia, zure semearentzako bizileku egokia izan dadin. Aita gurea, nik esango nuke, otoitz bat baino gehiago dela. Kristau izatearen sintesia dela. Hor agertzen diran balioak, hor egiten ditugun eskariak biziko bagenitu, gure bizitza aita gurearen islada bat izango litzateke edo otoitz hori gure bizitz moduaren islada bat izango litzateke. Guk nahi dugu Jesusen erara bizitzea. Zoriontasunek erakusten digute Jesusen erara bizitzen, baina baita ere aita gureak. Eta Jesus hartu baino lehen, nola ez adierazi hori Jesusen erara bizitzea nahi dugula aita gurea esanaz. Badakizue, nola esaten dan, nola egiten dan otoitza hau. Apaizak besoak zabaltzen ditu eta elkarrekin aita gurea esaten dugu. Batzutan, ikusten ditugu, kristau batzuk ere besoak zabalik esaten duela, esaten dutela aita gurea, baina hori, ez dakit, norberaren otoitz pertsonalean ondo legoke, baina kristau elkartearen otoitza den aita gurean, ez dagoan hain zuzen egina. Honena da, apaizak zabalduta edukitzea, eta apaizak eskuak zabalik dituela, elkarte osoaren aita gurea hori jaso, eta bere besoak zabalik dituen Jesusen besoen artean jartzea. Horixe da, nire ustez, importantena. Otoitz hori elkarteana izan dadin eta elkarteak apaizaren bitartez, Jesusen otoitzarekin bat egin dezala. Azken finean guk Jesusekin batera luzatzen bai diogu aita gurea, gure jangoiko aitari. Ondoren, aita gurearen jarraipen bezala, enbolismoa aurkitzen dugu. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea, pekatutik garbi bizi gaitezela, estualdietan sendo, zorionaren itxaropenean bizi gaitezela, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz otorriko dan zai gauden bitartean. Gure erromesaldian, bizitzea gertatu zaigun momentu honetan, ez da erreza fededun izatea, giroak ez digu asko laguntzen, eta akaso gure inguruak ere, gure etxeko eta gure familiako giroak ere ez digu akaso laguntzen. Bate baino gehiagok izan dezake, fedea alde batera usteko tentaldia. Jauna hartzera goaz,
Eta guzti hori gainditu nahi dugu. Horregatik, enbolismoaren bitartez, apaizak eta guk eskatzen diogu jaunari, bizi garen bitartean tinko iraun dezagula Kristogan dugun fedean. Eta berak bere burua guri eskainia sakramentuan lagundu dezaigula. Fedean aurrera jarraitzen. Horixe izango litzateke nire ustez enbolismoaren esan nahi nagusia. Gaur egungo gizartean eta munduan fededun izateko aurkitzen ditugun arazoak gainditzeko laguntza eskatzea jaunari. Atera gaitzazu gaitz guztietatik. Jaunari bizkarra emanda bizitzea baino gaitz handiagorik ez dugu aurkituko. Eta orain, Jesusekin topo egitera goazenean, tentaldi hori gainditzea eskatzen diogu aitari. Bueno, aita gurearen zati hori alde batera utzita, edo beste pauso bat ematen dugu, eta aurkitzen gera bakearen oikunearekin. Hemen hitz batzuk esaten ditugu, baina baita ere keinu bat egiten dugu elkarri, bakea eskaintzen diogu. Hemen konturatuko zerate, jaunartze oikun honetan, batzuetan apaizak guri hitz egiten digula. Beste batzuetan apaizak jangoiko aitari hitz egiten diola. Beste batzuetan, Jesusi zuzentzen diola otoitza. Adibidez, bakearen oikunean, otoitz hori, apaizak Jesusi zuzentzen dio. Aita gurea, aitari, guk ere bai berarekin batera, ezta? Eta, hau honetaz konturatzea, nire irudi oso importantea izan daiteke. Konturatuz, nola hizkuntza elkarrizketa hori nola gauzatzen dan. Batzuetan aitari begira jartzen gaitu apaizak, beste batzuetan apaizari Jesusi begira jartzen gaitu, beste batzuetan ohar bat bezala egiten digu, monizio bat bezala egiten digu, gure atentzioa deituaz. Hau, dinamika honetaz jabetzea importantea o politia dala iruditzen zait, konturatzeko nondik nora doan zati bakoitza, ez? Oraingoa Jesusengan fokalizatzen da. Bakearen keinua, bakearen otoitza, berari zuzendua dago. Bueno, bakeak, noski, bakearen doai horrek, Elizaren batasuna jartzen du agerian, jauna hartzera goaz, ez bakarka, berriro errepikatzen dizuet, idea berdina. Anaitasuna adierazten du, ez futbol ekipoa. Anaitasuna, gure arteko anaitasuna. Gero gauzatuko da, o gauzatu beharko luke jauna hartzerakoan. Aurretik adierazten zaigu, jauna hartzerakoan, ze sentimentu izan behar ditugun, zeren Jesusek guregan hori egin nahi behi du. Gure artean bakea eraiki nahi du, gure artean batasuna eraiki nahi du, gure artean adiskidetasuna egin nahi du, anaitasuna egin nahi du, eta nahi du gutako bakoitzaren bihotzean eta gure artean bakea nagusi izatea. Horixe egin nahi du guk eskua luzatzerakoan, jauna hartzen dugu momentu horretan, horixe egin nahi du gurekin. Bueno, Vatikano bigarrenak keinu hau berreskuratu egin du Kristau herria osoarentzako. Ordura arte, gizaldi askotan, apaizen edo kleroen arteko keinu bat izaten zen hau.
apaizak musu ematen zuen altarean, eta pakea, jaunaren pakea, aldaretik zetorkion, Kristoren paskotik zetorkion, eta gero berak diakonoari edo subdiakonoari edo ematen zion, eta gero bazegoen portapaz deritzana, eta kristau batzuei eskaintzen zitzaion hori apaizaren gandik edo aldaretik zetorren pakea hori jasotzeko. Orain ordea, Vatikano bigarren ondoren, lehen kristauek egiten zuen bezala, pake hori zirkularra da. Ez da jerarkikoa, goiti berakoa, baizik eta kristau herriak elkarren artekoa. Eta importantea da, konturatzea hala eta guztiz, ez dela guk elkarri ematen diogun pakea. Pake horrek ez du niregan iturburua, ez nik ez diot ematen nire pakea bakarrik. Ni transmisorea naiz, ni jasotzailea naiz. Eta jaunaren pakea ematen dut, jaunaren pakea beti zuekin. Itzoiei berak adierazten digute, pake hori, guk elkarri ematen diogun pake hori, ez dela gurea, baizik eta jaunarena dela. Polita da konturatzea, Jesus hilen artetik piztu ondoren, bere apostoluei agertzen zaienean, zein den lehendabiziko agurra. Ze agur egiten die, pakea zuekin. Handik 8 egunera, berriro ere Jesus presente egiten da apostoluen artean, eta Tomasek ikutu aurretik, pakea zuekin agurtzen ditu. Eta gero, Tomasi izaten dio, etorri, ukitu nere zauriak. Guri ere beste horren beste esaten digu, pakea zuekin. Gure artean zabaltzen dugu pake hori, eta orduan Tomasi bezala esaten digu, orain zatoz, ikutu, har nire gorputza. Zatoz orain, pakea, nire pakea zuen artean nagusiten danean, prest zaudete pake hori, nire gorputza hartzeko. Bueno, aurrera egin dezagun. Ordua behiratu behar dut. Bueno, ondik ere badaukagu asti pixka bat. Ogia zatitzea. Hirugarren keinua izango litzateke jaunartzeko prestatzen laguntzen diguna. Ogia apaizak zatitzen du, ezta? Konturatzen gera, banandua izateko beharrezkoa dela ogia zatitzea. Denoi zati bat iristeko beharrezkoa da ogia zatitzea. Horregatik apaizak egiten duen keinu honek, gestu honek, bi esan nahi ditu. Bata hause, Elizaren batasuna. Askotan errepikatzen ari naiz, baina jaunartzeko ohikune honetan askotan agertzen delako da. Jaunak bere gorputza ematen digunean, Eliza eraikitzen du. Elkartea, kristau elkartea eraiki nahi du. Ez gaitu nahi bakarka, individualismoa ez datorkio ondo gure jaunari. Gu, pertsona errepika ezina bezala maite gaitu, noski baietz, eta guri eskainiko zaigu munduko pertsona bakarra bagina bezala. Baina ez bakardadean individualismoan bizitzeko, baizik eta bere gorputza, bere Eliza osatzeko. Eta ogia zatitzeak horixe adierezi nahi du. Ni neure zatia hartiko dut, baina bestearen zatiarekin, besteak jaso duenan zatiarekin bat, ez niretzako balitz bakarrik, ez, guretzako da jaunaren gorputza. Eta beste esan nahia,
Kristorekiko, kristologikoa da, Kristorekin ikusia du. Bere Paskoarekin, batez ere bere nekaldi eta gurutzearekin zerikusia dauka. Han gurutzean zintzilik zegoela, zatitu, puskatu zen egiaz Kristoren gorputza guri bizia emateko. Horregatik, apaizak, ogia Kristoren gorputza zatitzen duenean, gure begirada, gure bihotza, bihotz aldera joan beharko luke. Bihotz aldera, gurutz aldera joan beharko luke gure bihotzak. Hor, gurutzean, gertatzen bai da, apaizak egiten ari den keinu horren betegarria, esango nuke. Esan nahia eta izana, hori askotan aipatu dizuet, ezta? Simbolo horren betegarria gurutzean betetzen da. Gainera, gogoan izan behar dugu, keinu hau, Jesusek egina zela azken afarian. Jesusek ogia hartu zuen, guk ere horixe egiten dugu. Jesusek eginiko gestuak errepikatzen ditugu. Noiz hartzen dugu ogia? Ofertorioan hartzen dugu. Bedeinkatu zuen, noiz bedeinkatzen da? Plegaria eukaristikan, eukaristi otoitzean bedeinkatzen da. Zatitu zuen eta eman zien. Bi azkeneko hauek orain gertatzen dira. Orain bihurtzen dira egi guretzako. Orain Jesusek zatitzen du bere gorputza, apaizaren eskuen bitartez, eta gero, apaizaren eta jauna ematen dutenen bitartez, Jesusek berak emango digu bere gorputza. Horregatik du importantzia, keinu honek, gestu honek askotan, ez dugu ikusiko beste zerbaitetan ari geralako, ez da, entretenituta, baina importantea da hori honetaz jabetzea, keinu horretaz jabetzea, eta bere esan nahiaz jabetzea. Hemen badago, apaizak egiten duen keinutxo bat, erderaz inmistion, latinetik etorriko eta euskera ez dakit, inmistioa esan, ez dakit nola traduzitu, baina konturatuko zerate zerri buruz ari nahi zen. Apaizak ogia zatitzerakoan, zati batetik beste pusketa txikitxo bat hartzen du. Eta pusketa txikitxo hori kalizen barruan uzten du, ardoarekin nahasten du. Keinu hau oso antzinakoa da. Eliza askotan egina, gehientzuetan egina. Nik kontatuko dizuet, Erroman nola hasi zen hau egiten. Erromako elizan, lehenengo gizaldietan, lehenengo generazioetan, kristau elkarte bakarra zegoen, bere gotzaia zuten, diakonoak zituzten, eta igandetan meza bakarra ospatzen zuten, eta naiz eta ez izan jaieguna, baizik eta laneguna izan, moldatzen ziren eukaristiara etzortzeko. Baina, kristau eliza zabaltzen joan zeneran, Erroman beharrezkoa izan ziren, beste orain parroki bezala ezagutzen ditugun, beste kristau elkarte batzuk zabaltzea, tituli edo esaten zitzaion garai hartan. Eta kristau batzuk bere etxeak, bere etxeko parte bat, ematen zuen, uzten zuen, kristau elkartea han biltzeko. Aberatsak zirenak eta etxe handia zutenak, etxeko zati bat uzten zuten, eta han parrokia, kristau elkartea biltzen zen. Baina, ojo, kristau elkartea bera zen, bakarra zen, Erromako kristau elkartea. Eta eukaristia ere bakarra zen. Naiz da ospakizun asko izan, parroki bakoitzean, 50 parroki, ez dakit zenbat izango ziren. Baina,
parroki bakoitzean ospakizun bat izan arren, eta denak 50 sumatu, Eukaristia bakarra zen. Eta kristau elkartea bakarra zela adierazteko, eta Eukaristia bakarra zela adierazteko, Aita Santuak edo Gotzaiak konsagraturiko ogitik, 50 zati hartzen ziran, eta diakonoak joaten ziran parrokietara, eta hango kalizan, hango Eukaristiako kalizan, zati hori erortzen uzten zuen. Eta horrela adierazten zen, naiz de parrokia asko izan, edo parroki batzuk izan, Eliza bakarra zela. Eta horrela adierazten zuten baita ere, mesa asko ospatu arren, mesa edo Eukaristia bakarra dela. Eta guk ere 2000 urte beranduago gauz bera esan dezakegu, 10etan, 11etan, bezperan, ez dakit, ospakizun asko izan daitezke, baina Eukaristia bakarra da. Alemanian, Indotxinan, ez dakit, Afrikan, Eliza Katolikoa zabaldu dagoen toki guztietan, kristau elkarte bat dago, baina Eliza bakarra da. Eta gestu horren bitartez, gestu simple horren bitartez, adierazi nahi da batasun hori. Eta polita da hori konturatzea, horretaz konturatzea. Ni 10etako Eukaristian izan naiz, mesan izan naiz, eta beste batzuk 11etakoan joango dira. Baina Eukaristia bakarra da. Bakarra. Eta Kristo bera da apaiza. Eukaristia bakar hori ospatzen duen apaiza. Bere herioz eta piztuera Eukaristia. Bueno, horren ondoren jaunartzea datorkigu. Oikunearen gailurra esan genezake. Lehenik eta behin, jauna hartu baino lehen, apaizak sekretuan edo isilean esaten du otoitz bat, amen aldarean, ez dakit apaiz denak esaten duten, baina badago otoitz bat, esateko, isilean esateko. Zergatik esaten du apaizak isilean otoitz hori, bere alde otoitz egiten duelako apaizak, denen alde eskatzen du Eukaristian zehar, ezta? Baina badaude momentu batzuk bere alde eskatzen duenak, orduan isilik egiten du otoitz hori. Beretzako indarra eskatuaz. Evangelioa aldarrikatzea ez da erreza, Horregatik evangelioa irakurtzerakoan, apaizak aldare aurrean, Jesusen ezaugarri den aldare aurrean, otoitz bat esaten du isilean. Eta jauna hartu baino lehen ere, apaiz izateko, bere sakramentu izateko, indarra eskatzen dio Jesusi. Zure gorputza hartzea, izan dadila niretzako jaun ona, zure sakramentu izateko behar dudan indarraren iturburu. Ez dakit apaiz izatea inoiz erreza izan denei, baina gaur egun ez da erreza izan. Batzuk ala pentsatuko dute eta zorionekoa beraiek, baina bere zailtasunak ditu, eta beti izango zituen noski. Sekreta hori, isilean egiten duen otoitz hori, bere txikitasuna eta bere pobrezia aitortuaz, jaunaren eskuetan bere bizia, bere ministeritza, bere zerbitzua utziaz egiten du. Eta jarraian apaizak jaunartzera deitzen du kristau herria. Eta ogia eta ardoa erakusten die. Ona hemen jangoikoaren bildotza. Eta elkarteak apaizarekin batean erantzuten du, esanez jauna, ni ez nahi zinor, zun ere etxean sartzeko. San Mateoren evangeliotik hartutako bersikulo bat da esaldi hau. Benetan da ederra,
Ni ez naiz inor, baina ni inor ez izan arren, zuk nigan zure bizilekua jarri nahi duzu. Ni txikia naiz, nik zailtasunak ditut, ni askotan urruntzen nahi zugandik, ni ez naiz inor. Gure aitortza. Guk normalean hola apuntatzen ditugu, hori bai ez dala gai jauna hartzeko. Eta liturgiak esaten digu, eta, bihotz hori, zeure ganatu, zeure direzioan, zeure gana zuzendu, orain bezala. Ez besteak, ni ez naiz inor. Eta ni onartzen hau eta ni bere bizileku bihurtzen nau. Aita santuak esaten digu, askotan, ez dakit zenbat aldiz aipatzen duen, harridura sentitu behar degula eta nik uste dut, askotan errepikatu ditugu hitz hauek eta orduan badirudi ez dutela indarra gu harritzeko, baina ni hain txikia izanik eta jaunak nigan bere bizilekua jarri nahi, ez da zirrada sentitzeko. Benetan hitz horiek, hitz izango ez balira bezala, guregan sentimentu edo esperientzi bihurtuko balira, hau zabalei gelditzeko modukuak. Ni ino ez izan arren, jaunak nahi nau, maite nau. Bueno, gero jaunartzea dator, eta lehen da bizi apaisak hartzen du jauna, noski nola ez, bera da jefea, berak hartu behar lehengo ez. Hori pentsa dezakegu, seguro aski gehientsuenak hori pentsatuko duzue, baina ez da horrela. Azkenak izango dira lehenak, eta apaisa azkena delako, hartzen du berak lehen da bizi Kristoren gorputza. Kontuan guztion aurrean, herri osoaren aurrean hartzen duela apaisak jauna. Eta guztion aurrean aitortza egiten du. Bere pobreziaren aitortza. Zuek ze pentsatzen duzue? Nik ez dudala behar jaunaren laguntza, jaunaren gorputzaren indarra ez dudala behar kristau izateko eta apaiz izateko. Hori aitortzen dut zuen guztion aurrean, jauna hartuaz. Beste inork ez du hartzen besteen aurrean jauna. Bata bestearen atzean etortzen gera, etortzen zerate, eta kitxo. Aurrekoaren kokotea ikusten dugu, eta atzean datorrenak nire kokotea ikusiko du, baina inoiz da ezibitzen apaisa bakarrik. Eta denen aurrean esaten du, ni lehena naiz, jaunaren laguntza behar duen lehena naiz. Horregatik hartzen du, lehen da bizi, ez jefea delako, baizik eta azkena delako. Eta azkenak lehengo izango direlako jaunaren erreinuan. Gero, kristau bakoitza, bankutatik irten, eta protesioan presbiteriora hurbiltzen da, eta hurbiltze hau ere, ibiltze hau ere, simbolo bada. Esan nahi du, mundu honetan, erromeslariak gerala, ibiltariak gerala, eta erromes garen bitartean, ibiltari garen bitartean, naiz eta belaunetako mina izan, aurrera jarraitu behar degula pausoka, eta horretarako ezinbestekoa zaigula noski jaunaren
presentzia, jaunaren presentziaren indarra, Kristoren gorputza ezinbestekoa zaigula. Bakarka eta kristau elkarte bezala, esan dizuet, lehen da, ni hurbiltzen naiz apaizaren gana, eta Kristo berak bere gorputza eskaintzen dit munduko pertsona bakarra banitz bezala. Eta era berean eskaintzen digu bere gorputza osa dezagun. Bueno, badakigu, komunioa bitartean abesten dela, eta abesti horrek zerikusia izan behar duela egiten ari geran keinu horrekin. Beste gai bat buruz ez litzatek izan beharko abestiak jaunartzearen gaia izan beharko luke, bestela desegoki litzateke keinua eta abestiaren hitza kontra esan batean egongo litzateke, ezta? Apaizak Kristoren gorputza aurkezten dio fededun bakoitzari, Kristoren gorputza. Eta fededunak hartzen du bere eskuetan edo bere espainetan aitorpen bat eginez. Fede aitormena eginez. Amen. Argi eta garbi esan behar da, Kristoren gorputza esaten zaigunean, amen esan behar da. Amen. Bihotz-bihotzetik. Alto y claro esaten den bezala. Eta gure fede aitormena doa hitz horretan. Apaizak esaten didanean, hau da Kristoren gorputza, zure bizitza elikatzeko emana, gehiago oraindik, zuri betiko bizitza emateko eskainia. Eta zuk amen erantzuten dezunean, Jesusi berari esaten ari zera, sinisten dut bai, zu zerala nere biziaren iturburua, nere biziaren helmuga. Egun hauetan ikusten ari gera bezala, evangelioetan, Samariarra, Itxua, Lazaro, sinisten aldezu hau, bai, sinisten dut, hori entzun nahi du jaunak, bere gorputza guri eskaintzerakoan, eta guk amen esanaz esaten diogu, bai jauna. Horregatik da importantea hitz hori, amen. Importantea. Ondorengo isiltasuna, naiz eta komunioko abestia jarraitu, iruditzen zait importantea dela bakoitzak isiltasun hori egitea. Jaunaren tenplu bihurtu gara, jaunak nahi duelako barneratu, gertatu den mirari ikaragarri hori. Eta barneratzeakoan, zirrada hori sentitu, harridura hori sentitu. Eta jangoikoari, gure bihotzaren jabe egin den jainkoari, gure eskerrona adierazi. Ni ez naiz inor, baino zuk zure bizileku bihurtu nauzu eta orain Kristoforo naiz, hau da, Kristoren eramaile naiz. Hemendik kanpora ateratzen naizenean, zu zaramatzat nere barrenean, nere barruan. Bukatzen dut. Gogoratuaz, jaunartze ohikunean, denbora gehienean, zutik iraun dugula. Gorputzarekin ere hitz egiten dugu. Gorputzaren bitartez ere zerbait adierazi nahi dugu eta gure jaunak ere
zerbait adierazten digu gure gorputz posizioa edo gorputze tankerarekin, ezta? Etzanda dagoena edo zutik dagoena postura diferenteak dira eta kristau tradizioan esan nahi diferenteak izan ditu. Etzanda dagoena Lazaro bezala hilobian dago. Eta zutik dagoena Kristo berpistua bezala bizirik dago. Beraz, guk jauna hartu dugu, prestatu gera hartzeko, jakinikan, Kristoren gorputzari esker, betiko bizitzaren partaide izango gerala. Eta ja dagoenekoz garela mundu honetan bizi geran bitartean. Ez gaude etzanda hilobian, baizik eta zutik, hilobetik atera zen Jesukristo bezala. Horregatik postura honek ere hori adierazten du. Bizidun gerala, bizidun bezala nahi gaituela jaunak, bizidun izateko eskaintzin digula bere gorputza. Eta gure hilobi guztietatik atera nahi gaituela bere gorputza guri emanaz. Besterik gabe. Eskerrik asko, hemen aguantatu nauzuelako egun hauetan. Ia 8 dira eta egunero egin dugun abesti horrekin bukatuko dugu. Errepikatuko dizuet berriro ere idea bera, baina eskolan ere multiplikatzeko tablak eta sumatzeko tablak eta errepikatuaz ikasi genituen. Eta errepikatzea ondo datorko igu batzuetan behintzat, hemen gure ordenadorean sartzeko eta batez ere gure bihotzean geldi dadin idea hori ez. Da idea hause da, Eukaristia ospatzen degunean, Aita, Semea eta Espiritu Santua ari dira. Eta Aita, Semea eta Espiritu Santuaren obra da. Eta nik esango nuke baita ere, Aita, Semea eta Espirituaren aurpegia somatu edo ikusi egiten degula Eukaristia ospatzen degun bakoitzean. Horregatik, jauna gure jainkoa, bedeinkatu bazu kantatuko dugu. Jauna gure jainkoa, bedeinkatu bazu, zeru lurren egile, bedeinkatu bazu, guztien salbatzaile, bedeinkatu bazu, gure jabezerate, bedeinkatu bazu, gure jabezerate, bedeinkatu bazu. Jesus jainko semea, bedeinkatu bazu, gure gatik hiltzara, bedeinkatu bazu, Aita piztu zaituta, bedeinkatu bazu, gure artean zaude, bedeinkatu bazu, gure artean zaude, bedeinkatu bazu. Espiritu Santua, bedeinkatu bazu, bizien bizigarri, bedeinkatu bazu, pose maile bikaina, bedeinkatu bazu,
jaunak bedenka gaitzala, bere presentzia eta bere hurbiltasunaz, eta nire ahotik ateratako hitz hauen artean bat edo beste aprobetxagarri izan bazaizue, zorionekoak zuek, baina batez ere zorionekoa ni, zeren, nire egitasmoa, nire gogo guztia, nire bihotz guztia, jarri bai dut, lan honetan edo, ekintza honetan edo hitzaldi hauetan. Zike, horrela izan da dira zuentzako eta niretzako. Bueno, ez dugu amaituko eskerrak eman gabe, nahi dizkiot eskerrak Antoniori bere aleginagatik. Aleginak beti eskertu behar dira, dudarik gabe. Eta bereiziki, okazio hontan, guk Garizuman hain zuzen hori nahi izan gendun. Benetan, bede ospakizunari garrantzia eman. Hori da doairik handiena, horra aurkitzen gara Kristorekin. Bueno, hori nahi gendun. Eta hain zuzen aita esan duak, Antonio oso ondo esan duneran, esaten du, zindegu ulertu ospakizuna, bere simbolismoa ulertu gabe, sartu gabe hortan. Lagundu digu, benetan Antoniok hortan. Eta eskertzekoa da. Lagundu digu, ze askotan gauza hauek ez ditugu esaten. Oituta gaude ikusten, baina gero, ze esan nahi duen. Bueno, horreak, Antonio, eskerrik asko. Eta eskerrik asko, etorri zeraten guzti hori ere, ez da. Ze horrelagoaz elkartea egiten, eta benetan daukagun altxorra hau, fedearen ospakizun eukaristia, bereziki baino sakramentu guztiak, estimatzen, maitatzen eta gogoz ospatzen. Eskerrik asko, eta, gabon igaro, nire aldetik.